Ey, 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 hola, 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 ey, uno, dos, ey, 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 ey.
Ahí pruebas, sí, canal 1. Estamos en el canal 1. Ahí. Sí, estamos hablando, sí. Estamos hablando. Pruebas. Ahí. Pruebas, 1, 2, pruebas. Ahí. A ver si le puede dar. Nosotros aquí no tenemos margen para. Va. Pruebas, estamos efectuando pruebas, a ver qué tal se escucha. También se tiene que oír el fondo de aquí del proyector, porque tenemos el proyector aquí dentro de la sala. En vez de sacarlo fuera, tenemos el proyector dentro. ¿Se escuchará algún sonido de fondo? Sí, pruebas. Señal limpia no se podrá sacar, ¿verdad? Así con esto. No. Si al final podemos escuchar lo mismo. Digo, joder, Patricano. Vale. Sari isiliki. Txek korapilo badaka. Bueno. Horxe. Bai, ebeltza.
Egunon, eta eskerrik asko danoi, etortziarren. Plazer utza da gaur niretzat, etekin ekonomia jardunaldizan bigarren edizio hau hasten den egun hontan zuekin hemen egotia. Ta gaurkuan, gure enpresen etorkizuneako eta beraz Euskadiren ekonomiarako funtsezkoa dan gai bati buruz hausnartzeko bildugea, talentua zela erakarri. Geru eta globalizatu haua eta lehiakorraua dan ingurune baten bizigea, nun erakundiak moduarin baten egokitzu bihar deuen merkatuen etengabeko aldaketeta. Testu inguru hontan, talentua bihurtu da baliabideik baliotzuena. Beraz, profesional onenak ekarri, garatu eta atxikitzia lortzen duen enpresak gidatuko deue etorkizuna. Euskal enpresen kasuan, biharrezkoa da kualifikazio handiko lantaldia izatia lehiakorrak izateko. Gure lurraldia, industria tradizioa beratzekoa eta ekintzailea da, eta hasten jarraitzeko eta nazioartean nabarmentzeko ahalmena handia dauka, baina hortako talentu erakartzeko gai izan behar deu, bai hemengua, zein atzerrikoa. Kontua ez talako langilea kontratatzia, baizik eta enpresaren ikuspegisakin bat datozenak identifikatzia, bizarko erronkei aurreitzeko trebetasunak dituenak antzematia, eta gure gizartean eta enpresen eraldaketa bultzatuko deuen proiektuetan parte hartu eta nahiko deuenak erakartzia. Alkarrekin sortu beharko deu beraz, talentua sustatu, elikatu eta hasiko doan ekosistema. Hori dalata, batea jarriko deuz gaur, talentu erakartzeko ekosistema hori eraikitzeko biharrezkoak diran 3 osagaiak. Enpresa, unibertsitatea eta erakunde publikoa. Gaur zuekin danakin, Eusko Jaurlaritzak finantza entitateakin batea ondutako ekonomia topaketen 2025ko lehenengo jardunaldia. Egunon guztioi eta eskerrik asko bertaratzeagatik, sailburu anderea, alkate orde jauna, eta interesa erakusteagatik Euskadiren etorkizunerako funtsezko den gai honen inguruan. Lehenengo izlari bat izan dugu dagoeneko, aurkezpen moduan, sarrera moduan balio izan diguna gairako, talentua erakartzea eta talentua errotzea, hemen mantentzea. Solasaldi honetan saiatuko gara nolabait, diagnostiko eguneratu bat egiten eta batez ere, eta gaurko solasaldiaren tituloak edo goiburuak dioen moduan, talentua erakartzeko gako horiek nolabait zehazten. Ez bada ere lan bat ere xumea. Berriki irakurri diot, solasaldi honetarako informazioa bilatzen Juan Ignacio Pérez Iglesiasi, jakimundeko presidentea zeneko adierazpen bat, iruditzen zaidala oso ondo zehazten duela gaur eskuartean daukagun gai honen tamaina edo garrantzia eta horregatik ekarri nahi izan dut sarrera honetara.
Esaten du gizarte guztiek, herrialde guztiek, marko temporal desberdineko arazoei aurre egin behar izaten dietela, arazo batzuk egunetan edo astetan luzatzen dira, badira ere hilabeteetan luzatzen direnak, urtetan ere bai, eta bada gutxiengo bat belaunaldi oso bati eragiten diona, ezta? Eta horiei deitzen diegu erronka edo erronka handiak. Gutxiengoa dira akaso, baina horien tamaina eta implikazioak garrantzi handikoak dira. Arrakastaz gainditzen bada erronka hori, gizarte oso batek aurrera egin dezake, baina kontrara porrote egitekotan geldialdia edota atzeraldia ere gertatu liteke. Zein da Euskadiren erronka handia edo erronka handietako bat ezbaita bakarra? Erronka demografikoa esango dugu. Azken hamarkadetan, hau ez da gauza berria, jakina da, progresiboki jaiotze tasa hori jaisten joan da, eta horrekin batera erretiroa hartzen duen langile kopurua inoizko handiena da. Eta datu bat ere zentzu honetan. Azken hamarkadan jubilatu diren langile direnen kopuru ehuneko 20 hazi da, eta egun adinez nagusi direnen populazioaren boste bat jubilatuta dago. Horiek dira datu batzuk. Eta horrek zer eragin du? Sektore guztietan langile falta bat eta baita ere eta bereziki profil kualifikatuena edo kasu honetan solasaldi honetan eta orokorrean talentu gisa identifikatzen dugun horiena, ezta? Eta horretan zentratuko gara, ez zuzen gaurko solasaldia. Urandita sartzeko, oraingo honetan, hiru izlari dauzkagu, 3 gonbidatu dauzkat hemen nirekin, Maiaren bueltan. 3 gonbidatu gaiari ertz desberdinetatik heltzeko helburuz, enpresaren mundutik, erakunde publikoetatik eta hezkuntzatik, unibertsitatetik. Argi dagoelako, eta hau bada aldez aurretik atera dezakegun ondorio bat dagoeneko, amaierara iritsi aurretik, ahaleginak kasu honetan transversala izan behar duela fruiturik eman dezan, ezta? Aurkezpen egingo ditugu hasteko eta behin, Andres Arizkorreta, Kafeko presidente hoia eta Zirkulo de Empresarios Euskadiko presidentea. Egunon, Andres. Egunon. Unai Andueza, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapeneko eta Proiektu Estrategikoetako diputatua. Eta eskerrak eman behar dizkizuz, ez da astebete ere karguan zaudela, eta dagoeneko mentzaitugu solasaldian, beraz, eskerrik asko. Eta Lander Beloki, Mondragon Unibertsitateko Enpresagintzako dekanoa, eskerrik asko zuri ere bertaratzeagatik. Zuei eta egunon. Tira, esan daiteke, irtenbideak ematea baino, mahai gainean jartzea baino, akaso simpleagoa edo egingarriagoa izaten dela hasiera batean diagnostikoa egitea, ezta? Eta hortik hasiko gara diagnostikotik, hasieratik hasiko gara alegia. Eta galdetu nahi nizuen hasteko eta behin, galdera hirurei luzatuta, nola ikusten duzuen egun Euskadi talentua erakartzeari dagokionean? Badira urte batzuk diagnostiko bat egin zela, erronka hau identifikatu zela, bide bat ere egiten hasira, non gaude orain? Zein da argazkia? Bueno, benetan esateko, eta badakituko gogorra dela, baina argazki ez da politika. Nik uste dut erronka oso handiak dauzkagu, eta lehenengoa igual datukin hasiko gea. Eta nik uste komenigarria dela datu batzuk garbi ukitzea hasi baino lehen. Ez dut gehiegi emango, baina bai, lehenengo populazioa. Hartzen baldin badugu gure erkidegoa, porque datuk ez dauka erkidegokoak, azken 80tik 22ra gure populazioa igo egin dela 2,5. Estatu osoan 27, Madriden 47, Valentzian 41, Katalunian 30 eta Nafarroan 30. Orduan, hori azkenean tamaino bat behar dugula. Eta errealitate da, tamaino, gero eta gutxiago garela. Eta juten baldin magena pixka bat sakonago, eta hori orain dala 2 urte, Confebasek egin zuen txosten bat, eta datuak handaude, momentu honetan, hori zen 82an, berdin da, azken hamarkadan, galdu egin dugu erkidean, 74.000 persona kapaz lan egiteko, 74. Eta momentu honetan, lanean daudenenetik, 125 jubilatu egingo direla hurrengo hamarkadan. Orduan,
eta hurrengo 3 hamarkadan 240.000 galdu egingo degula personak. Orduan, hori berriro sartu egin behar degulako jendeak mantentzeko daukagun tamaina. Ez dut esaten errekuperatzeko geneukan tamaina. Orduan, nik uste dut, eta gero sartuko gera nahi baldin bazutu detailetan nola hori gainera kualifikatuen artean ze problema dauzkagun. Baina datu hauek nik uste dut importanteagoa dira finkatzeko ze tamainako problema daukagu. Datu horiekin erraz kalkulatu dezakegula, ikusi dezakegula ez dutela ematen alegia, eta tira beharko dugula horri arazo horri begira jarri. Zuei ere, Unai eta Lander, bota nahi nizuen galdera berdinen, nola ikusten duzuen, bakoitza zuen esparrutatik egungo argazki hori. Zalantzari gabe, eta Andresek datuak ipini ditu, talentuaren eta pertsonen beharra nabaria da. Hori garbi ikusten da. Alde batetikan, nik esango nukena da, askotan pertsonak erakartze hortan zentratzen gara, eta gero aukiko daun ikuste solasaldian zehar tartea, horri buruz hitz egiteko, baina baita ere, gure ikuspuntutik, administrazio publiko, eta kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuspuntutikan, importantea da baita ere, talentu horiek, pertsona horiek jakinda gero eta gutxiago direla, baino sortzen jutia baita ere talentu hori bertan, erakartzia baita ere, errotzea, zuk ondo esan desun bezala, eta enpresa baten aspaldi esan zidaten bezala loratzea baita ere, bai? Osea, loratzea daukasun pertsona horien ibilbidea. Nik gehituko nuke, Andresek eman dizkien datuai, bai gehituko niokera beste faktore batzuk ipini nahiko nituzke hausnarketarako mahai gainen. Hori gutxi balitz, eta demografikoki daukagun piramide hori realidade bada, horretaz haratago esango nukena da, justu belaunaldi hontan edo eta urte hauetan gainera transizio batzuei aurre egiten ari gala. Transizio digitala, transizio demografikoa bera aipatu da, jasangarritasunaren eta ekologiaren inguruko transizio guzti hori, horrek ere badu eragina, eta horretaz gain, aparte, nik usten dut, pertsona gazteenek, ez gazteenek bakarrik, baina pertsona gazteenek ere, lana beste ikuspuntu batetikan eta beste balio batzutatikan ikusten dutela. Ez hobeak eta ez txarragoak, baina balioak ere aldatzen dijoaz generazio berriengan. Abintxe dago Javier Larrañaga bai, eta Javier Larrañagak behin aipatu zuen, bere momentuan gure aitona monek, enpresa bakar baten lan egiten zuten, hemen geudenok, media bezala nik ez dakit, 4 edo 7 edo 6, bakoitzak desberdina izango du, baina enpresa desberdinetan erituko gea, eta etorkizuneko generazio berrienek haien 7 enpresetan batea lan egiteko aukera ere izango dute, bai? Orduan, pertsonan gabezi horrez haratago, egia da baita ere, beste faktore guzti hauedanak bai eragiten dutela, eta bai enpresen ikuspuntutikan ere, azentuatu edo eta era batea esateko bestea, beste errealidade batekin topatzen gehala, bai? Osea, pertsonak gutxiago dauzkau, eta gainera, beste gure patroi batzuk, ohituta gauden patroi batzun, desberdinekin jokatu dezakete. Unik hori mai gainean ere ipinik hori nahiko nuke diagnostiko gisa. Eta ekarriko dugu ere solasaldira, komentatuko dugu hiruron artean, zehaztasunetan sartzen garenean, Lander, zure aldetik nola ikusten zu egoera? Zenbakian nabarmena dira, ez? Eta nik uste oso ondo marraztu dula Andresek ze goratan gauden, eta argazkia ez da bat ere txukuna. Eta talentoaren beharra nabarmenki azaleratzen da, eta talentoa eratzeko bideetan, nik uste estrategia batzutan badakigula nola egin eta ari garala egiten, eta hori ziur aski da gure barnean, gure gizartean, gazte jendea gaitzeko prozesuak, nahiko ondo doaz, daukagu hezkuntza sistema bat, unibertsio sistema bat, emaitza nahiko txukunak emate dituna, naiz eta beti dago hobekuntzarako margena, baina horrekin ez dugu nahikoa. Zenbaki horiez aparte, demografiaren bilakaera eta jaiotze tasaren bilakaera kontra egiten du, eta asko okertuko ditu zenbaki horiek, bertakoekin. Beraz hori zaigu nahikoa, eta hortan daukagu gaitasuna esan genezake. Eta orain esploratu barra dauzkagu bide berri batzuk,
Gauzaian bezala kostatzen ari dianak, eta kanpoko talentua nola erakarri, ez? Eta kanpoko talentua erakartzeko nik uste ez gaudela oraindik prest, ez dauzkagula markoak, ez dauzkagula prozesuak, ez daukagula sensibilitatea, eta bide bakarra daukagu. Ze barneko garapen endogenoko talentoarekin ez zaigu nahikoa izango, ez da reposiziorako ere. Orduan, derrigor hor beharrezkoa zaiguna da, estrategia global bat, eta horrek eragiten digu, hemen gauden eragile guztioi noski, ez? Hezkuntza sistemari, administrazioari, enpresari, gizartari oro har, eta horrek ekarriko ditu aldaketa nabarmenak. Baina hori da daukagun bide bakarra osatu ahal izateko behar dugun talentua, baldin da, gure sistema ekonomikoa eta azken finean ongizateko sistema mantentzeko gaitasuna edukitza nahi baldin badugu. Kanpoko talentua erakartzea hori badu gaurko solasaldiko puntu bat, nahiko mardula dena eta mamia baduena, baina galdetzea nahi dizuen ere bai, zein iruditzen zaizuen direla zentzunetan talentua erakartzeko orduan Euskadiren abantaiak edo indarguneak, baikortasun puntu bat ere jartzearen solasaldiari, eta oztopoak edo zailtasunak. Nik nahi ahal baldin badiat erantzun edo osatu nahi dut Landerrek esandakoa, porque bai, zailtasuna dauzkagu, eta horrentxe egiten gogu kanpoko jendeak erakartzeko, eta esaten duzu, barrukoa, baina barruan ere badauzkagu erronka desente, erronka desente. Eta industriatik ikuspegita, esaten dugu, gure industria bultzatu nahi dugula, eta ni ados nago, baina momentu honetan, industriak ezin du, hemengo jendearekin, bete, daukan enbaruko jendekin. Zeren, eta, klaro, hori, hemen debate oso polita dago, alde batetik dago, eta garbi dauket, personen askatasuna, aukerak egiteko, baina gero, guk industria bertzala zer demanda daukagun, zer eskaria egiten dagoen. Eta, klaro, han badago diferentzia handi bat, porque gero eta guk gure enpresak eta gure sistema bultzatzeko behar dugu batez ere STEMko jendeak, eta jendek gero eta gutxiago juten dela. Eta guk garbi nik adibide bat jarriko dut, eta hori esan dut leku batzutan. Guk nahi dugu proiektu berezi bat garatu, azkenean metro gidaririk gabeko metroa, eta horretarako behar dugu 5-6 urte 200 ingeniero telekok hori garatzeko. Zenbat ateratzen dira Euskal Herriko Unibertsitatetik urtero? 20 bat? Hori, bakarrik, gero, eta igual ja uran ditan sartzen naiz. Gero, emakumearen papera asunto honetan. Gutxi gora bera, gure sistema unibertsitatea emakumeak erdia baino gehiago die. Baina gero juten badi mazea ingenieritzan, eta datuz dauzket estatu mailakoa, baina hemen, parezio izango die, 26%. 26%. Claro, nik, beste lanpostu eta beste lanbide ona baldin baukate, baina ez dago seguro. Eta hori lortzea, kanpainak eta hori egin ditugu, eta ez dute guai. Eta hori, nik usteet, askoz, eta problema, askoz latzagoa da, heziketa profesionala. Heziketa profesionalan, gure datuen arabera, ez da gatu zehatzak, baina emakumeak ez dira juten. Ez dira juten, mekanika, elektrizidad, soldadura, holako gauzak. Nik ja utzi nituen 110%. Eta hori garbi dago, eta gure fabriketara, azken, zuk hartzen duzu, azken 10 urte, azken 20 110 baino gutxigo sartzen dire emakumeek. Eta han, bai garbi dauket, askok eta askok, ez daukate aukera onak, daude, arropa dendan, eta beste gauzetan, soldata gutxiakokin eta baldintzan askoz gogeako. Claro, askatasuna da, perfecto. Baina baita ere, hasi baino lehen, kanpora begira, ez dakit posible den zeo zer barruan egitea, porque aukera badauzkagu, bete gabe, eta mezua ez da llegatzen. Bai,
onbai gainean jarri duzunez, Landerri ere hori planteatu nahi nion, emakumean aipatu duzu, hori ere jakin nahiko nuke, zuen aldetik nola ikusten duzuen, ze garapen aldaketa ematen ari diren zentzu honetan, edo nola hurbildu daitezken profil edo lanbide mota hauek gehiago emakumeei, eta bide batez ere, mai gainean jarri, dagoen desberdintasun iaia kroniko hori, behar diren profil kualifikatuen artean, eta ikasle gazteenek aukeratzen dituzten ikasketa moten artean, nola parekatu hori. Asko kostatzen ari da prozesuak dira. Identifikatuta daude arazo horiek ez, estemak daukan beharra eta deskonpensazioa eskarita eskaintzen artean, emakumezkoen joera ez, eta joera horiek ez daude erabat bat gure ehun produktiboak behar duen horretarako. Badaude hainbat ekimen martxan, erakundeak, unibertsitateak eta baina ez da iristen, ez da aldatzen, portzentairi, ez da aldatzen. Eta hor jarraitzen dugu eta ados, hor erronka nabarmenadoko baitaren nola ajustatu barnean, ez? Eta esango nuke gainera ez tala horren beste ez ezagutzagatik, baizik eta naiz eta jakin, erabaki beretsua hartzen jarraitzen dute gaur egungo gaztek, askatasunetik. Gero horrek bere arazoak ekartzen ditu gerora begira, ez? Eta ez da erresa, ziurazki estrategia berri batzuk asmatu beharko ia guzti hortan. Ni uste eragileak kontziente direla edo garela, baina alata guztiz ere, portzentaioek hor jarraitzen dute, eta uste baino asko ez ere motelagoari dira mugitzen, ez? Eta zer egiten unibertsitatea zehazki adibidetan, gazteetara behar diren profil mota horiek iristarazteko, edo ezagutarazteko lan merkatuak zer behar duen benetan, edo nondik jo lezaketen? Nik uste garrantzitsua dela difusioa aurreko hezkuntza etapatera, eta hor, denok gure esfortzuak egite ditugu ez, kontatzeko zertan gauden, zertan gabiltzan, ikasketa bide bakoitzak zer ate berri irekitzen ditun, nondi joan gizartea, nik uste informazioa egon badagola, eta helarazten dela, dinamikak egiten dira, eskaintzaren azalpenak nik uste nahiko zehaztasunez egiten diala, baina ez gira iristen. Nik uste ez dela gainera ezagutzaren ingurukoa, baizik eta ezagutza hori jakiteak, ez du aldatzen erabakia, eta hori komplejoa da, ez? Gazte jendeak ze aspiratzen du. Hain ez bat azprestekoaz, noski, gero badaude, lerrokatzen dianak behar horiekin. Orduan, horre gizarte bezala baukagu, nik uste zer egina, ez? Eta zer egina, ziurazki goizagotik. Emakumezkoekin adibidez, egin di hainbat saio, erreferente bezala proiektatzeko ohikoak ez diran perfiletako postuak, ez da kontatzeko, beren esperientzia, beren ibilbidea, zer da lan hori, emakume izan arren zergatik ez, ohikoak ez diren postuetan egon alizaten, proiektu atu izateko, baina referentzialtasun hori oraindik nik uste ez dala nahikoa. Beaz, ziurraski jarraitu behar dugu, insistitzen guzti hortan, baina aldaketaren abiadura motela da, eta zenbakiak ikusita ez dakau denbora askorik aldaketa hori bultzatu alizateko. Hori galdetu behar nizun, hitz egiten ari garelako gazteengana heltzeaz, baina pentsatzekoa da unibertsitatearentzat ere teknologiaren garapenaren abiadura izugarri horretara egokitzea besteak beste, ez dela lan erraza, ez da? Da, erabat. Unibertsien aldaketak asko etortzen dira baita ere enpresa eunarekin. Eta enpresen beharrak gertu eta ondo ezagutzeak ekartzen duena baita ere da unibertsiaren eskaintza moldatzen joatea, ez? Prozesu hortan ziurazki baita ere bizkortasuna behar dugu, ze baduzko gure bermearen ikuspuntutik ezarritako hainbat prozesu geldoak direnak baita ere, ez, titulo berriak martxan jarri izateko, esparru berriak irikitzeko eta bar. Baina guretzat iparra markatzen duna da gizartearen da bereziki enpresaren beharrak, horrek markatzen dizkigu. Aipatu dituzu gazten aspirazioak eta gai horri helduko diogu besteak beste. Baldintza erakargarri ez, hitz egiten dugu askotan, talentu hori erakartzeko, gazte horiek erakartzeko, baina komeniko litzake akaso zehazte apur bat, ez? Baldintza erakargarri ari garenean, zertaz ari garen. Akaso denoi lehen kolpean etortzen zaigun nagusia soldata izan daiteke, eta bada bat garrantzitsua, baina ez da bakarra. Nola ikusten duzu baldintzena? Bai, nik gogoratzen naiz, guk zirkulo enpresariosetik antolatzen dugu urtero, ja 2 urte, eta hurrengoan ekainean egingo dugu, jardunaldi bat nola
uztartu heziketa sistema eta enpresa. Eta ekartzen dugu esperientzia batzuk kanpotik. Eta nik gogoratzen naiz joan den urtean, egon zen Londresen ibilitako aditu bat asunto hauetan. Bera Galiziakoa zen, hemen ikasi zuen, eta gero Londresera joan zen, eta esan ni ez naiz bueltatzen. Eta berak esatengo talentu atraktibo edo leku batea, talentu irakartzeko, behar zuen, lehenengo lekua esagutzea. Bueno, hori ja, nik uste han pausoak eman ditugu. Gero eta ezagunak era, turismo badauka ere hemen, eragin positiboa, jendea etortzen dut, bueno, hemen ez dago gaizki, orduan, pentsatzen dut. Bigarrena esaten da, kapitalak eta unibertsitateak. Kapitalak etortzea. Kapitalak ez baldin etortzen, ez dago mugimendurik. Barruko kapitala bakarrik, barruko jendearekin. Barruko kapitala, kanpoko jendea erakartzeko, eta guk hemen aulezia badaukagu. Kapitalak, gero badauka bere alde txarrak ere bai, konforme. Gero unibertsitatea, berak esaten zuen. Jendea erakarri nahi batzu, hartu gaztetatik. Gero oso zaila da, 50 eta piko urtekin jendea ja, afinkatuagoa dago, eta problema gehiago mugitzeko. Orduan, eta hortarako, unibertsitatea. Eta nik ez ditut datu bauzkat, baina nahiago detez ematea. Gure datuak, zenbat jende ekartzen dugu kanpotikan gure unibertsitatea. Eta hori juten baldin mazea, gero, amaster eta doktorutzak eta horiek, gero eta gutxigo. Badaude salbuespen batzuk, zientzia arloan eta hori, baina enpresa ikuspugotik, business administration eta ingenieritzan oso jende gutxi etortzen da onera. Orduan, ez baldin bada etortzen unibertsitatean, gero zaila izango dela. Orduan, beste gauzak, soldata eta esebitzizak eta tal, hori da, erabakitzen baldin baduzu, edo aukera baldin badukazu hori erabakitzeko. Baina lehenengoak dira, zen gainera jende gazteak nahi du, mugimendu egitea, nahi du gauza berriak egitea, ez du nahi lanpostuagatik, esan nahi dut talentuak edo adituak dauden. Eta orduan, nik uste dut, hartzen baldin badugu, hori Londresekoa esandakoa, argazkian lana badauka. Esaten genuen, soldataren baldintza ez dela bakarra, hor, jokoan sartzen direlako beste kontu batzuk ere, esaterako, etxe bizitza izan daiteke, bestelako zerbitzuak, kasu honetan, akaso etxera ekarriz, Euskadi daukan autogobernu mailarekin nolabaiteko margina ere eduki dezakegu, zentzu honetan, erakartzeko edo erakargarri egiteko hemen eskaini dezakegun hori, nahi? Bai, niki ados nago esan dezuenarekin eta soldata faktore bada, logikoki, baina soldata zaratago, guk 2020az geroztikan, aldundian, 85 enpresekin batea, 5 urtetan, prozesu bat martxan jarri dugu, pixkat ulertzeko, gazteen horiek soldata zaratago, edo soldata duin horiek zaratago, zer gehiago topatzen zuten edo zer bilatu nahi zuten, ez? Eta batipa lau faktore agertu zian. Lau faktore zian, eta lehena zan ikasteko aukera, hasteko aukera, gauza berriak egiteko aukera hori. Bigarrena zan, interrelazionatzeko aukera, hau da, jende berria lantaldean aritzeko aukera. Eta gero zoden bi, nahiko pisu hartzen zutenak, eta zian alde batetikan, autonomia ulertuta, ez nik nahi detena egitea momentu bakoitzian, baizik eta nik kontutan izatea erabaki batzuk hartzen dianen enpresan, eta beste alde batetikan eta oso fuerte agertzen zana, agian gure generazioetan etzan agertzen zan propositua. Zertarako haine izau egiten, eta horrekin lotuta eta ustartzen dut oin erantzuko izut, horrekin ustartzen dut baita ere, kuriosua da eta estem bokaziotaz aritu geha eta guztiz errealidadia da, mai gainean ipirina dana, saiakera guztiak eta desberdinak, eta aldunditikan ere ekimen desberdina martxan jarri arren, baina bioingenieritzetan adibidez, badatuak nahiko alderantzizkoak dira, eta emakume asko dago. Horrekin zerrekin lotzen da, agian izan leike baita ere proposito horrekin, aztertzekoa izango litzateke. Eta besteari dagokionez, azken galdera egin diasunei dagokionez, nik usten dut, sorte badala, azken finean, kompetentzi batzun bitartez, guk gauza batzuk arautu alizatia eta gauza batzukin jokatu alizatia, holano fiskalitatea, reforma fiskala ere hor dago, saiatu behar deguna da,
ondo esan duten bezala, erakargarri izan behar dugu, ezagutara eman behar dugu, baina gero erakargarri izan behar dugu, egia da bizikalidade hon badaukagula, hezkuntza sistema bat, unibertsitate zentro teknologikoen aukera on batzuk badauzkagula, baina aldi berian guk, aldunditikan behintzat, bi palankakin jokatzen dugun hortan, bai, diru laguntza, deialdiak edo diru laguntzak eskaini ditzakegu, eta fiskalidaria ere tresna importante da, hor bai saiatu behar duguna da, azken finean, erakargarri egiten, bai etxe bizitzarako akzeso hori, eta oin martxan jarri dan, eta abian jarri dan, erreforma horren baitan, hainbat eta hainbat neurri sartzen dira, bai, gazteekiko sarbide hori erraztaraztu alizateko, eta bestaldeia konkretuki, eta erakartzeari dagokionez, oin dela urte batzuk dagoeneko, 2018an, martxan jarri zen, kanpoan dauden pertsona haiek fiskalidade atraktibo erakargarri baten bitartez, gipuzkoaratzeko patriados deitzen zaion erregimen hori ere, horrek azken finean, lehiakorrago egiten gaitulako, soldati dagokionez ere, oda kanpoan norbait beste kondizio batzutan egonda ere, fiskalidadearen bitartez erakargarriago eta beste gauza batzuk eskaini zaizkigu helkuloko pakete berdinean. Iruditzen zait baldintzak nahiko ondo zehaztuta dauzkagula edo behintzat nahiko ados gaudela, ez? Erakargarri izan daitezken baldintza horietan, baina ematen ari dira egun Euskadin, soldata aipatzen genuen, soldata erakargarriak ordaintzen zaizkie gaztei bereziki Euskadin? Ez, garbi, baina nik uste dut horren gainean dago eta hori gaztentzako oso importantea da, zuk esan dezuna, da proiektu empresarial bat. Proiektu ez baldin badugu onartzen, ez dago zer egiterik. Eta proiektu izan behar duela atraktiboa, zeren aukera daukate, eske garbi eukien behar dugula, guk ez dugu aukeratzen jendeak aukeratzen gaitu. Momentu honetan, hola gaude, eta guk lehian gaude, guk hemen, kafen, beste enpresakin, baina Europan mailan badaukagu elkarte bat eta bultzatuta baita ere Bruselasetik bultzatuta eta gu han beste enpresamen gure konpetidorekin biltzen garela gure sektorea atraktibo egiteko, batzutan trenak, hori gauza zarragia, gu nahi dugu ziberseguridad, inteligencia artificial, baina hemen daukazu hori. Hori da gure lana baita ere, borrokatu egin behar da, proiektu empresarial bat ez baldin badago, soldata dago. Eta proiektu empresarial bat baldin badago, izan behar dela atraktibo, izan behar da aurrerakoia, eta hortarako behar duzu merkatuan daudena, bestela ez duzu ekarriko. Hori da, bigarren gauza. Baina lehenengo da, eta hori guri enpresario bezala tokatzen zaigu, da proiektu atraktibo izatea. Nik sentitzen dut esatea hola, baina, baldin badaukagu mekanizatu tailer bat, ez dakize iskinan mendian, hori imposible da, izango da talentora kartzea. Imposible. Hemengo bai, perfecto. Baina kanpoko jendea ez da jungo. Porque, gero badago este prozesuak, eta guare ere bai ez daude kondizio honenean. Jendean nahi du, hiri handietara jutea, hori da gazten, eta horrexegaitik San Francisco, Boston, Londres, Copenhague, Estocolmo, hola ju nahi dute. Eta hemen, zoritzarrez, Madrid eta Barcelona, eta hemen ez daukagu hori, horren aurka jokatu egin behar dugula, eta proiektu sendoa. Eta proiektu sendoa baldin baukazu, ordaindu egin behar duzu merkatuarena. Juten baldin bazera ekonomia de kostos, hori ja pasatu egin da. Hori guk ezin dugu, hori batalla hori galdu egin genuen, edo ondo galduta gainera, eta beste pantalla gaude. Nik uste gako hasiera-hasieratik atera dela, jarri dugula mahai gainean, globalizazioa aipatzen da, izan ere, profil kualifikatuak edo talentu hori erakartzeko beharra, ez da noski gure kontua bakarrik, garatutako herrialde gehienetan agertzen den edo dagoen fenomeno bat edo erronka bat da, pentsa Europan gutxi gora bera, mota hortako, profil kualifikatuko, milioi bat enplegu inguru galtzen da urtean, eta hori horrela izanik, talentu erakartzeko lehia oso handia da. Nola jokatu dezake marko horretan Euskadik talentua, nazioartetik ere erakartzeko, gure abantaiekin, baina gure txikitasunetik ere bai. Bai,
Horre hainbat tekla ezberdin moitu behar dira, moitzen ari dira, ez? Eta da lehenengo da lurralde erakargarria izatea, eta baldintza aproposak eukitzea lehenago aipatu dira faktore garrantzitsu batzuk, ez? Hiriek daukaten proiekzioa, enpresa dauzkaten proiektuak baita ere oso elementu importantea da, eta guk zentzu hortan dauzkagu enpresa ertaina handia, baina dauzkagu berezik enpresa txikiak, ez? Eta enpresa txikietan ahalegin nabarmena egin beharra dago hortarako, eta ez da batera erresa, askoz erakargarri jartzea eta beste aukeratzuk matezkizu zure bilakaera profesionalerako enpresa handi batek, ez? Enpresa txiki bate baino, atzerritar, urrundik etorriko litzaken norbaiten ikuspuntik hasiera batetan. Gero beste gauza bada, baliotan jarri litekela betera enpresa txikiago bat, ez? Baina elementu horiek moitu behar dira erakargarritasun horretarako. Gero gizarte bezala ere baita hainbat galdera inkomodo baita ere inbarra dauzkagu, ez? Horrek ze suposatzen du etortzen diren hoien txertatzeari dagokionez, horrek nola eragiten du gure, ohituretan, gure izakeran, gure hainbat elementu oinarrezko hienetan gure gizartean, ez? Beraz, faktore guzti horiek lantzen joan behar dira erakargarritasuna garatu ahal izateko derrigor. Gai horri helduta, kanpoko atzerriko talentua erakartzeari dagokionean, datu bat mahai gainean jartze aldera, Euskadik 2035ean beharko ditu atzerriko 10.000 langile inguru urteko, eta kontuan hartzekoa da, zifra hori edo behar hori urtero 6% ari dela azten, eta gaurkotasunari lotuta berriki Eusko Jaurlaritzak atzerritarren lanerako baimena kudeatzeko eskumena hitzartu du, akordioa itxi dute. Honek ze aukera zabaltzen ditu, esan daiteke enpresarien aspaldiko eskari bat ere badela, zer suposatzen du honek? Bueno, nik uste dut hori albiste hona da, ziurtatzen baldin bada, porque ikusi duzu bestean zer gertatu da. Tituluen homologazioari buruz ari zara kasu honetan? Hori imposible da, hola, estrategia bat egitea, baina, tira, nik lehendakari entzun diot egitaldi baten, nik uste dut, nola da hori, lanbideren bidez, 6.000 persona preparatu ditugu, zaintzarako eta ez dakize gauzatarako, eta gero gelditzen direla, zer ez gaude kapaz baimena baten bateko, hori, karo, eske, hola ibiltzea momentu honetan, pues claro, eske hori da, hori da gauza bat, baina ez gaude bakarrik hortaz. Nik uste dut, pentsatu egin behar dugula beste gauzetan. Eta pensatu egin behar dugu, zer egiten dute beste herrietan, eta saiatzea, behintzat, kopiatzea, ahal baldin bada. Eta zer egiten dute, adibide batzu daude. Osea, herri batzutan, eta hori garbi dago, por ejemplo, Kanadan, Singapurren, eta hori, esaten dute, guk zer garatu nahi dugu, zer sektore garatu nahi dugu. Ez dakit, digitala, edo kuantikoa, eta hori zenbat beharko dugu, 200 bat. 200, eske azkenean dira liderrak, gero ekarri duen taldeak eta hori, eta danok batera, hori zen da bakarrik instituzioa, baizik eta ibiltzen direnak eta hori, eta esaten du programa bat, 5 urtetan, eta jungo gara kongresutara, eta jungo gara ez dakizu, eta jungo gara honen bila, eta jungo gara talde honen bila, eta hori fitxatu egin behar degula olako gozak, baina definitu egin behar degula, eta nik uste gauza batzuk garbi dagoela, kuantiko, biozientziaz, mobilidad sostenible, olako sektoretan posible da plan espezifiko bat egitea. Eta bigarren gauza da, nik uste dut, batzutan ez da, ez da neurri zuzenak juteko, jendea nola ekartzen dugun, bestea da, lehen komentatu duna, innovaziorako eta enpresa berrian sortzeko prozesu oso importantea dela. Eta hori, ikusten duzu, por ejemplo, hemen daukagu bi Gipuzkoa, ez dakit bi Bizkaia dagoen, baina bai Bizkaian dago Dorrean ez dakit bat uste deitzen dela, eta, olako iniziatibak, claro, eske handikan sortzen direla, eta gure zientziako instituzioetik, por ejemplo, TIPC-tik, nanogune, han dago multiverse, han dago grafenea, han dago biofood, olako gauzak, hori empeño gehiagokin behar dugula, zeren hori dira
atraktibo dauzkatenak eta aukerak eukiko ditugula jende berriak hartzeko. Enpresa, nik benetan, enpresa ertainak eta txikiak ez dakit nola egingo dute. Nahiko lana daukagu, txikiak garenok, munduan zehar, baina, bueno, pixka bat tamaina handiagoa daukagu, bueno, moldatzen, saiatzen gara moldatzea, baina, klaro, eske hemen beste alde batetikan, enpresa handiak errestazun gehiago daukate, baina errestazun gehiago daukagu kanpora juteko. Porque hemen baldintzak ez baldin badugu bilatzen, eta proiektuak aurrera eraman dugu, pues beste lekutan igual preste egongo direla. Orduan, mugitu egin behar dugu, porque ez da bakarrik igual ez ekartzea, baizik eta aukera galtzea posible izango direnak hemen degotea. Deserrotzearen arrisku hori beraz ikusten diozu ere, kontu guzti honi? Ez deserrotzea, mantentzea daukaguna, baina azkundea poliki beste lekutara jutea. Aipatzen zenuen, noski, normala den moduan, enpresa txikientzat, enpresa txikita ertainentzat zailagoa dela, ez da, talentua erakartzeko, ekimen horretan buru belarri egotea, enpresa handientzat, baino, nork lideratu behar du talentua erakartzeko erronka handi hau? Kasu honetan, elkarlan publiko-pribatuaz ari naiz, uste dut Euskadin nahiko sendoa dela, baina nori dagokio erronka handi hori lideratzea, nolabait? Nola ikusten duzue? Nik uste pixkat danon lana dela, bai? Azken finean ikusten dut gaina Gipuzkoan oso errotuta daukau, lankidetzan konzeptu hori, eta nahita eskua da. Ni oso ados nao, Andresek aipatu ditun gaiekin, eta batipat balioan jarriko nituzke beak esan dulako baita ere, aldunditikan batipat Gipuzkoa txikia izan da, bai? Jakin da, geografikoki eremu txiki baten bizi gehala, eta 700.000 biztanle pasatxo gehala, apustu batzuk bai egin behar dira, eta hortan saiatu geha proiektu estrategikotatikan, dagoeneko sume batzuk genitun lekutan sektore berri batzuk generatzen, bai? Zeta horrek mapan posizionatzen zaitu, ez? Anekdota bezala kontatzen dut guk enpresak bisitatzen ditugunen, eta desente bisitatzen ditugu, gai hau behin da berriro bateatzen da, eta danak esaten digute bai, hau da, arazoetariko bat daukaguna. Aipatu ditugun sektore hauetan, bai? Ingenieritza, konputazio kuantikoa, mugikortasun jasangarria eta adimentsua, biozientziak, terapia aurreratuak, hauekin lotutako enpresa batek esan zigun, gure arazo nagusia ez da, talentu erakartzea. Niri hilero kurrikulum pilo bat iristen zaizkit, bai? Eta azken finean da, lehen esan dugun gai horreatik, ez? Proiektua oso interesantia baldin bada, zu posizionatu baldin bazea, orain dela gutxi ikerlari batek baita ere, beka desberdinekin, eta erakartzen ditugun ikerlari horietako batek, ambit hauetako eta gai hauetako baten lanian nahi zenean, eta Gipuzkoara etorri danean, beak esan zuna zan bai, ezke Gipuzkoa oso ezaguna da gai hauetan. Realmente, aipatzen egian gai konkretu honetan ezaguna da, eta zerbait berritzailea nahi bani maizu etorri behar dezu, ez? Orduan, nik usten dut, gure aldetik guri dagokionez, guk saiatu behar dugu administrazio publikotikan, ekimen hauen martxan jartzen, sektore berri hauek abian jartzen, bultzada bat ematen, betire lankidetza publiko-pribatuakin, bai? Gu eragile bat gehiago behalako, eta Gipuzkoako estrategia danon artean egiten degulako. Hortan, logikoki baita ere, estrategia horiek martxan jartzen dienean erakarri bakarrik ez, baizik eta bertan ere sormen bat hoietara begiratutako formakuntzak, bai lanbide heziketakoak, bai unibertsitatekoak bideratu behar diau, saiatu behar dugu bertako jendia horrea bideratzen baita ere, eta bik aipatu da, eta nik uste dut biken lana kasu guntan, eta errotuta eta alineatuta baita ere, lankidetza eta sektore hauekin dala baita ere, ekintzaile horiek, ekintzaile egon litezken horientzako lurralde erakargarria gehala, identifikatzia eta erakartzia baita ere, ekosistema hori badagolako bai, lurraldea atsegina izatea zaratago, zeta egia da, jende askok hiria hundietan bizi nahi du, baina beste batzuk ez. Eta beste batzuk baita ere, hiria hundietan bizi ondoren, hainbat pertsonek urte batzutan, beste bizimuru mota bana izaten dute baita ere ez, eta hemen egia da, beste kondizio batzuk eta beste gaitasun batzuk ematen dizkigula baita ere lurraldeak horren ikuspegitikan, bai. Orduan, zure galderari erantzunez nik uste danon lana, ekosistema sortzea, gure aldetikan kondizio on batzuk sortzea, eta pixkat denon artean lerrokatzia, pieza desberdinak,
helburu berdina daukagulako. Lander, nola ikusten duzuzuk, aipatzen genuen ekosistema, hori zein da elkarlan horren osasuna, kasu honetan, erakunde publiko, enpresa eta hezkuntzarena. Nik uste oinarri batzu dela jarrita, baina seguro zer hobetu asko daukagu. Adibidez? Kasu konkretuetarako ez, guri pasate zaigu unibertsitatean, atzerriko ikasleak erakarri, eta asko gozatzen da, sarea eratu behar zu, eskaini behitzu programa, baldintzatzuk eman behar dira, eta gero, asko kostatzen da adibidez, atzerritar bat hemengo enpresetan, perfil eskatuetan txertatzea, kostatu egiten da. Kostatzen da, ziur aski egiten den irakurketa delako probabilidadea bajuagoa da, bertako batek baino, bertan geldia izateko, eta horren hau bueltatu litekez bere herrira, baina nahiago de bertako bat, ez? Eta horrekin adibidez, konstantemente aurkitzen gen errealidea bada, ez? Gero ez dakazu, aldi biran beharra daka enpresa horrek, orduan behar hori utxi gelditu liteke, baldin eta agian, egokitzen ez baldin badu bere estrategia, egon litezkean aukera horiek aprobetxatu alizateko, ez? Guk moitu itazki dutekala batzuk, baina enpresaren konpromisoa behar dugu. Aldi beran enpresak gauza batzuk ditazke, baina hezkuntza sistemaren laguntza behar du hainbat gauzea aurre egin izateko. Administrazio publikoa guztia gana engrasatu behar du, estrategia globalekin, orduan, derrigor elkarren arteko lanketa bat izan behar da, ez? Nik esan nuke konstientzia badagola, baina ekintza askoz gehiago egiteko aukeran egon bagaudela, eta horri heldu beharko diogu bai. Horra atera duzu zailtasunetako bat, ezta? Atzerritik ona etortzen direnean, ikasketak egitera, jakintza transferentzia bat ematen da, eta ostean nola egin edo zer egin, bertan gelditu dadin, hori ez da lan erraza. Horia, ze lehena aipatu da, unaik epatezun propositoa, ez, dala elementu garrantzitsutako bat. Segurazki errealitatean hitza da, baina proposito horren erdigunean, garapen profesionalaz aparte gaur egungo gazteak beste hainbat elementu gehiago ere eduki badazka. Eta horrek ekartzen duna da, agian ikuspuntu profesional batetik erabakiak oso zentzu askorik ez eduki arren, bizi ikuspuntu batetik erabakia hainbat hartzen dira ibilbide profesionala zaratago. Eta horrek ero baldintzatzen du, adibidez aipatu dugun guzti honetan, ez? Ze bokazio dago hainbat ibilbide profesionaletarako, ze bokazio dago hainbat ikasketetarako, horren uste propositoak asko markatzen dula. Dago beste faktore baita nik uste mailan gaina jarri beharrekoa, eta gaur egunean enpresen arteko lehia dago bezala talentoarekiko, baita ere dago lehia sektore publiko eta sektore pribatuaren arteko. Eta guk hori nabarmentzen dugu, eta badago joera bat sektore publikoruntz joan alizateko, eta nagusiki markatzen dian faktoreak dira sektore publikoa eskaintzen dituen baldintzak, zentzu guztitan. Eta horrek erakartzen du, agian beste perfil baterako ikasi duen pertsonak ere, sektore publikoruntz joatea, bere propositoren barnean agian erdigunen ez dagoelako garapen profesionala, eta oso ondo baliotan jartzitu sektore publikoa dauzkan eskaintzak, ez? Eta horrekin, ez zait gaizki iruten sektore publikoa eskaintzen duen eskaintzak, baina horrek eragina sistema guztian, talentoa kokatzerakoan gizartean bertan, ez? Faktore asko ditugu mailan gainean, bai. Interesgarria da hori ere, sektore publiko eta sektore pribatuaren artean gertatu daiteken lehia hori, ez dakit zuek hori nola bizi duzuen, bakoitza zuen esparrutik? Bueno, nik uste dut hori derrigorrezkoa da, osea, elkarlanean da. Eta nik uste dut hori pixka bat, etxe barruan, orden pixka bat jarri behar dugu. Zeren alde batetik handakago Esprit, gero Bizkaia Talen, gero Gipuzkoan ez dakizet. Bueno, nik uste pauso bat eman dugu, eta hori lehendakaritza, lehendakari berak hartu du asuntoa, eta nik uste dut orain da lana, ez aztea jarraitzea, baina nik uste dut, eta, aholku bat bezala nik esango nuke, ez egin behar dugu olako plan estrategiko bat eta konsultora bat, ez dut esaten egiten ari direndik, baizik eta, identifikatu behar du 3, 4, 5 egitasmo konkretuk eta horiek landu. Zeren, badaude aukera batzuk eta ez dauka zer ikusirik, baina bai, pixka bat bai, nik uste dut, igual nahiko kritikoa izan, baina badaude esperientzia positiboak, eta hemen Donostin daukagu, eta hori da Biralgen, hori garbi daukat. Osea, hori Javier Garziak esplikatu du, nik publiko egiten diot, eta horrexek egitik errepikatzen dut, eta berarekin pribatuan ere baino naiz. Bera naizun, bere bizitza osoa, farma munduan egonda, estatu batuetan,
onera estatura bueltatu zen, ideia batzu zeukan buruan, juntzen leku batera, eta zuen inolako Madrila eta etorri zen, eta hemen aurkitu zuen, konplizidade bat hortarako. Eta konplizidade gai hortan, heziketa profesionala izan zen. Claro, 250 persona daude, han Miramonen. Eta orain, ja, esaten dute beste prozesu bat dagoela. Orduan, prozesuak hastea eta ondo hastea, inolako plan handik gabe, baina jutea, lehenengoa, instalatuta daudenak, abertze proiektu erakargarriak eta dauzkaten, eta hori, eta hortarako, bai administrazio aldetik, hautatu egin behar dute, zuk bai eta zuk ez. Eta ez den hori pixkat, porque hori ez du balio. Osea, aukeratu egin behar dela proiektu batzuk, eta nik uste hori, eta gero beste jarri egin behar dugula, foko, osea, atraktibo izateko eta talento hartzeko, enpresa berriak sortu dugu. Bestela, zaila. Apur bat gainetik aipatu da, bereziki eskumenen inguruan, autogobernuaren inguruan ari ginela, eta apur bat gaurkotasunera ekartzearren gaurko solasaldia, atzerriko tituluen homologazioaren kontu hau, Auzitegi Gorenak geldiarazi duena, eskariak dagoeneko martxan zeuden, 200 gora, 800 ere izan litezke, ez dakite tituluen homologazio honekin ze hartu eman edo ze ikuspegi duzuen, esaterako, unibertsitatetik. Arazo larri bat suposatzen dula, pensatu, hairi garaitzeiten talentuan berrainako personako puru ez daukagula, eta egon baldin balitzezke atzerritarrak, hemen dauzkaguna, gainera, hainbat. Titula homologatu gabe horrek ekartzuen oztoparekin, arazo larri ekartzu, nagusiki gainera enplegu publikorako esango nuke ez, sektore pribatuan bagian homologazio horrek hormesterainoko garrantzia ez dauka zertan edukirik, edo beste irten bidatzeko egitazketoen sektore publikoan dauzkazula lehiaketa publiko arautuetan, noski, titulo ofiziala behar dia izan, ez? Eta horre suposatzeu, ikusi dugu medikuekin, ez? Ikusi dugu hor, ze muga egon litzezken, behaz, hor behar da bizkortasun bat, muga hori, berez, egoera zaila da neurrian, muga hori, arazo gehigarri bat bilakatzen da. Eskari asko eta asko, esan duzu moduan, erizainak, medikuak dira, kontuan izan da, osakidetzak dituen beharrak, batira hortxe dago ez da, arazoa eta beharra agerikoa da. Atzerriko talentu erakartzeaz ari garela, kompetentzia lehia handia aipatzen zenuen Andres zuk besteak beste. Ez dakit, Euskadik ezer gutxi egiteko duen merkatu anglosajoian adibidez, non bilatu behar ditu langileak, non ari da bilatzen langileak, enpresak. Ego Ameriketan pentsatzekoa da, baina konta eguzuzuk zehatzago. Pues benetan ez dakit nundikan bilatzen dagun, ez dakit, bero, claro, zuk talentoa behar baldin badezu, gustatzen zaigu leku egoki batzuetatik, eta horiek normalean egoten dira mendebaldean, eta gure, zuk esan dezun, anglosajoian, Europan, eta hori. Eta han, problema zarago da. Osa, nik ez daukat ezer amerikanoekin, baina askok hemen daude. Eta orduan nik bueltatzen naiz berea. Ez baldin badaukazu proiektu atraktiborik, igual ez da posible ez da saiatzea. Igual denbora galtzea da. Porque oso zaila. Porque ez da bakarrik gure problema. Ez que denon problema da. Zujuten baldin bazea Alemaniara eta gertatzen dago, zabera. Alemanian momentu honetan dauzkate 650.000 lanpostu kobritu gabe. Eta gainera, urtero, ja hori igoingo da 400.000. Alemania daukate, eta gainera errekonbertsio bat egin behar dutela. Zeren, daukaten industria momentuta aldatu egin behar dutela. Zeren, oinarriak hautsita dauzkate. Orduan, egin behar dutela gauza bat. Orduan, horiek egin gautela. Karo, finantza munduan Londres batekin konpetitzea, zaila daukagu. Ez daukagu bat ere erraza. Zergatik da zaila, adibidera jotzearen, Ego Ameriketako
langile bat ona erakartzea, zelen irakurketa batean pentsatu liteke, esaterako soldatari erreparatuta, erakargarria izan litekela hemengo soldata bat, nondik dator zailtasun hori? Ez pentsatu soldata aldetikan, herri horietan, beheko soldatak oso bajua dira, baina goiko soldatak ez dira batzutan hemendikan konparatzioa. No? Soldata aldetik, guk ez daukagu inolako problemarik. Ez dut esaten, nik momentu honetan, zakin nun bidatzen ari geren. Karo, gero eta nola haundiagoa daukagun, eta adar gehiago dauzkagun, Frantzian batez ere, Frantzian, Estrasburgon ondoan daukagu fabrika bat, eta hori igo egiten ari dela. Bueno, hango jendeakin, ja taladero gehiago dauzkagu. Ez dira danak onerak hartzeko, porque danak hemen ez dakabitza, ez da, hauz dauka logikarik. Hemen hori baita ere, guretzat ja, ez dut esaten, igo egin behar degula edo hasi egin behar degula hemen. Bai, hemen jungo era gure modura, ez da hain larria, Momentu honetan kapaz gara gure merkatutan jendearak hartzeko, baina txikiak problema handia dukiko dute. Tire, esango dugu ekimen solasaldi honetan batu gaituela ekonomiak noski, talentua kasu honetan, baina baita euskarak ere, euskara gutxean egiten ari baikara solasaldi hau, eta galdetu nahi nizuen ze toki erronka handi honetan euskararentzat eta euskarari aktualidadeaz ari ginela egon baitira adierazpen batzuk, euskara apur bat erdigunean jarri dutenak, oztopo izan ote daitekeen, ala ez, hirurei luzatu nahi dizuet galdera hau, ze toki euskarari, ze toki euskararentzat? Nork hasi nahi du? Bueno, nago hasiko naiz. Pixkan nik uste erronka da, ongi esan duzun bezala, bai? Erronka da, baina nik uste aldi berian baita ere aukera badala. Aukera bada, eta batipat bi puntu azpimarratuko nituzke. Nik usten dut euskerak hizkuntzak baita ere lurralde honi eta herri honi ematen diola bere berezitasun bat, bai? Eta genuinoa dan edo eta desberdina dan mundu mailan dain globalizatuta eta oso antzekua bilakatzen nahi dan hortan, bueno, pertsone batzuk eta kolektibo batzuk balioan jartzen duten gaia da. Eta bestalde nik usten dut baita ere zenbait enpresei kohesioa eta zenbait enpresei baita ere ematen diotela euskara izan litekela zerbait batzen dituna, langileen aldetikan zerbait ustartu eta arraigo hori edo talen esan desun errotze hori ematen diena. Orduan erronka da, zalantzarik gabe, eta etorkinei buruz egitea, eta etorkinekin, eta hizkuntzen kudeaketa, eta eleaniztasuna kudeatu behar da, baina aldi berean eta positiboa izanikan, nik bi puntu horiek azpimarratuko nituzke, eta nik uste aukerak ere ekarri ditzakela. Ez arazoa, baizik eta aukera. Nik uste horrekatzatuko zaigula hainbat faktore ezberdin, ez? Gauza bat talentua, aberastasuna sortzea, ongizateko estatua mantentzea berritugun baliabideekin, eta azkenean bizitza aukera aproposak eskaintzea gizarteari, eta aldi berean hori uztartu behar dugu identitatearekin. Eta identitatea baditu hainbat elementu urrasgo, baitan ezagarri nabarmen bat gurea euskara da, ez? Eta euskarak bere leku eduki behar du, eta bere espazioa egin behar dugu, hori bermatu behar dugu. Eta horrek batzutan izango du aldeko, eta ez dutan kontrako, baina nik ez nuke sartuko auzi hortan kontrako danez, alde batea aldeantziz. Nik uste gauzatzu daudela, bai ala bai gure propioak bermatu behar ditugula, eta horietako bat identitatearen zati garrantzitsua da, ez? Zer bestela, zergatiak galtzen hasten gara, eta guzti hau zergatik, ez? Talentoa zergatik, enpresak zergatik, aberastasuna zergatik, eta nik uste zergatia garbi edukitzea garrantzitsua dela, eta nik euskara hor kokatzen dut. Nik uste dut eztabaidekin batez ere erdaraz egitea kontuz egilen behar dugula. Nik pentsatu nun, ez zen oso zaila asmatzea, eta nik galdetu dut gaur goizen, eta horrentxe hemen dauket erantzuna, behaseinen ia 3.000 langile daude, zenbat dira euskaldunak. Eta euskaldunak 78,75. Ulertzen dutena, euskara ulertzen dutena, 8,6. Eta ez daukat ideiarik 12 bat. Hori da errealitate bat. Eta errealitate horrekin, beste galdera bat egin dut, eta hori ez daukat hain zehatzak datuak, baina gure Gipuzkoa osoan, eta euskagun enpresekin eta hori, gu kalkulatzen dugu, ia 1000 persona inglesez lan egiten dutela, egunero.
Orduan, hori da importante. Osea, eta ez hartu, tal. Eta guk, Euskaldun bezala, egin behar dugu, olako ekimen bezala, gehiago, guk hitz egiten duguna gehiago erabili egin behar dugula, eta ni desde luego ez nahi sartuko beste diskusioetan. Eta badakit, eta ulertzen dut, erronka badala, noski. Porque edo inmigrantek, edo kanpoko jendeak, atzerritarrak etortzen direla, edo bera jongo, hori garbi dago. Eta kanpotik etortzen direna ez dira euskaldunak izango. Bueno, 100.000 daude kanpoan, 100.000 daude kanpoan. Desde luego, danak ez dira etorriko. Jo, baina batzuk kanpoan egotea, hori guretzen da, nik beste egunean, eta hori kasualidadez, topatu nintzen kalean, horakin, bueno, ni Australian, Australia, eta zuzer egiten duzu Australia. Ingeniero zen, ez dakizer, doktor, tal, eta zegoen, Sydneyko osasun sisteman, adimen artifizialak garatzen. Jode, eta gu hemen osakidetzakin eta hori, eta zu Sydney, etorri kongresura, esplikatu eta bilatuko dugu bidea, porque nahi baldin bazu etortzea, hori egin behar dugula. Orduan, kanpoan bauzkagu batzuk, baina etorkiko direnak, ez dira euskaldunak, eta bai erronka daukagu, baina suabe, zaratarik gabe, eta ez sartzen olako polemiketan. Tira, ipatzen zenuen kasu hau, mutile edo langile honena, kanpora joan dena, eta beste elementu bat jartzearen mailaren gainean, telelana ere hor dago, batez ere pandemiaren garaitik, konfinamendutik eta auspotu dena, indarra hartzen joan dena, eta telelanak ere ireki ditu beste ate batzuk, esaterako, gure gazteak, Euskadiko gazteak, etxetik, Euskaditik, kanpoko enpresentzat lanean ari direnak, hori ere bada errealitate bat. Nola ikusten duzu, telelanaren kontua. Ze telelana ere bat da, eskatzen den baldintzetako bat, gaur egun, gazteen artean. Bai, egia da, hainbat lanpostutan galderetako bat izaten da, ez da zenbat egun telelanen egiteko aukera. Bueno, nik uste dut bi errealitatea dola, bat dela bertan egonda egun batzuk fisiko, beste telelan, mohitu zabar, baina hori modu batea bestea, hori etorri da gelditzeko, eta hori errotuta dagoen zerbait da. Beste eredu badana da, bertatik arremoto erabat eguneko egunean lan egitea. Horregia beste mundu bat irekitzen du. Uste profesio batzutarako posible izan liteken eredu badala, beste hainbatetan ez da irtenbide. Osea, pentsatzen baldin badugu, bakit ez da hori planteamendu, baina gure talentuaren arazoa konpondu genezakela atzerritarrak telelanala eginez Euskadiko enpresetara, hortik etorriko ja bakan batzuk, gutxi batzuk, ez? Eta sektore oso konkretutakoak, informatikaren mundukoak, softwareko garapenekoak, eta bar. Bestea bai, bestea telelana uztartzea, eta gainean uste malgutasuna ematen dula, eta abantailat izan letekela ondo kudeatuta gauza guztiak bezala, ez? Zerbait gehitzea nahi duzuen, bai? Elkarrizketa desberdinen arabera, ongi diozun bezala nik uste bi errealidade desberdin diela. Eta gogoratzen manima ezuelen aipatu ditut, gai desberdinen artean, baloratzen zituztenen artean, bazeon gizarteratzeko eta interrelazionatzeko aukera hori baita ere. Gauze bada, bi egun telelana egitea etxetikan eta horrek ematen dizun malgultasuna, eta bestia da, praktikoki, eguneroko harremanik auki gabe, mundu virtual batekin interaktuatzia, bai. Orduan ikuste, bi errealidade horiek, ni behintzat azpimarra nik ikuste. Bai, nik anekdota bezala kontatuko, gure sektore batean señalizazioan, hori da softwaren garapena, gure kompetidore bat esaten zuen, bai, jende problema handia zeukaten, eta esan du, teletrabajo egunetik egun. Bakarri daukazu aukera, hilabetean, behin, egun batean, egoitza zentralara jutea. Claro, hori gehiegi da. Baina, desde luego, sektore batzutan, derrigorrez da, gazteentzako, telelana pixka bat eukitzea. Baina, hori ez da problema larriena. Problema larriena da, hemengo enpresak, hartzen baldin baditugu, kanpoko jendeak, Indian edo olako, porque azkenean,
bai, egiten dugu, eta gero hoiek ez dute hemen zergak ordaintzen, ez dute hemen konsumitzen, eta hori ere, nik uste dut arriskuagarri da bestea baino. Tira, berehala jo dugu solasaldi honetan atzerriko talentu hori erakartzearen inguruan. Ez dakit esango zenuketen, orokorrean, migrazioa dela irtenbiderako gako nagusietako bat Euskadin. Horrela esan da. Nola ikusten duzu, esan liteke hori, hala? Nik uste dela, komponente guzti hoiengan baita ere beharrezkoa izango den piezetako bat, bai? Niko hain dela gutxi ikuspegik ipintzen zituen datu batzuen arabera baita ere, oso esanguratsua izan zen, gaur egun dagoeneko ditugun, gure artean ditugun etorkin hoien profilak ikustia zein dian. Zeta askotan pentsatu duguna da, hainbat jardueretan nahi dielako, edota zaintza alorrean nahi dielako, edota hosteleritza alorrean daudelako, dituztela perfil konkretu batzuk eta profil konkretu batzuk. Eta han ikusten zana zan baita ere, eta horregaitikan importantia, horra ipatu da, tituloen homologazio eta guzti hori dana, hor ikusten da baita ere, aukera bat, egon litekela etxe barruan dagoeneko ditugun etorkin horiek beste ibilbide batzuk eta beste lan batzuk egiteko ere. Nik usten dut, komponentetako badala, porque esan dute hasieratikan, nahita ere, dauzkagunekin eta gianokin, tamaina bate iritsi gaitezke, beraz, hor, zati horren, soluzio horren zati, garrantzitsu nik uste izan beharko dula. Tira, gako asko atera dira mai gainera, egia da, horren gai handia izanik etengabe eta ordu luzez hitz egin genezakela honen inguruan asko luzatu gintezkela, baina denborak aurrera egiten duenez, badakizue solasaldietan, iaz ere hala egin genuen, galderetarako tartetxo bat ere irekitzen dugula, hemen publiko moduan etorri zaretenon artean, norbaitek galderaren bat egitea nahiko balu, galdera bat orokorrean bota, galderaren bat zuzendu izlarietakoren bati, okerraz banago, mikrofono bat ibiliko da hortik bueltaka, eta tira, galderarik badago? Norbait animatzen da, badiru dena argita garbi gelditu dela. Bai, aurrera. Kontu honetan, eta nik enpresa barrura begirako gako bat eman nahi nuke. Eta da, asko kontatzen dugu zenbat jubilatuko dian, zenbat jendek hartuko duen erretiroa, baina adinean aurrera gila da, erretiro adina ere atzeratzen ari dela, eta zahartzen goazen langileen talentuari eusteko eta gako horri ere zenbateraino begiratu beharretzaion eta adin planak egin eta Sala de Larrika ekonomistak aipatzen du gauza hauek ere kontutan hartu beharko liratekela. Ez dakit zuek zei iritzi dakazuen horri buruz. Hartzen da, edo ez, talentu hori kontutan. Aurrera, erantzun nahi duenak? Nik uste eta punta importantea dela. Itzien dugu implizitoki gazte jendearen talentoaz, ez? Eta egia dena da, gaur egun talentoa bat dagoela, baina talento horre bilakaera bat behar dula. Eta horre berak ere behar dula estrategia bat kudeaketa bat, ez? Eta enpresa askotan, hainbat pertsona baoaz gaitzen eta aldatzen berain ibilbideetan, ez? Eta horrek eskatzen duna da, ondo diagnostikatzea, laguntzea, ibilbideek egitea, ibilbideek erraztea, ez? Aidia sortzen eskaintza ezberdinako handik nahiko berria dianak, ez? Abiez Unibertsitate mundua mikrokredentzialen bidea dago, pixkanakariana bideratzen, eta ja formazio oso laburrak, ibilbide oso malguak bideratzituztenak, osatu alizateko talentu hori. Beraz, aipatu egun guzti honetan, barnean hartu beharko nuke hori. Hau da, ez gazteen sarrera bakarrik, baizik eta barnean daudenen, talentu horien bilakaera nola landu. Ez da nola orientatu, enpresa horrek dituen behar berrietara, eta agian iragana zituen behar batzuk desagertu dialako, erabat transformatu dialako, ez? Andres Apunterek egin nahi ote duzun kasu honetan zuzenen enpresaren munduari begiratzen diolako galderak? Beste herrietan egiten ari beste hausnarketa bat, eta da jubilazioaren data luzatzea. Jenderik ez baldin bago eta gainera hori Alemanian pesatzen egirela. Begirat, leku guztietan. Eta, karo,
nik uste dut momentu honetan dago Europan 77, eta beira zer gertatu da Frantzian. Frantzian jarri dute, edo ez dakit jarri duten, edo jarri nahi dute 74 eta 6.000 egon direla, eta orduan hori prozesu hori, pues pentsatu egin behar dela baita ere, porque eske desoreka bat dagoela. Jende gutxigo, eta gainera, ja juten direla jubilazioa, soldatak, jubilazioen soldatak altuenetako. Orduan hori ere, mai gainean dago, leku askotan. Beste galderarik bada? Bai. Nik lehen aipatu dezuenaren harira, eta bereziki, kasu honetan landerri hezkuntza mundutik datorrelako. Inglesezko hezkuntzak lagunduko luke, inglesezko eskaintza zabalagoak lagunduko luke talentu erakartzen, edo eskaintza badago, eta hori ez da zen mundu anglosajoian, noski, baino, milioi bat alitz eskaintza handiagoa izango da beraz. Pixka bat lehen aipatu dezuenaren harira. Eskaintza badago, baina handitu beharko litzake. Baina nik uste eskaintza zaratago behar dana da estrategia bat, benetan atzerriko ikasleen erakartze hori egin alizateko. Oinarrizko baldintza badana da, graduako espezifikoki masterrak ingelesez garatzea ez, baina horrez eta zaratago atzerrira gerturatu behar eta eskaintza global bat egin behar da. Gure saiakera hor nagusiki dana da, masteretara erakartzen dianak lotzea, dual ereduaren bitartez bertako enpresekin, ez? Eta, hor, lehena bipatzen genuen aritik, uztarketa hori kostatzen da, ez? Baina bai, hori da muitu beharreko beste tekletako bat. Kanpoko ikaslegoa erakartzen nahi izan ezkero, balditza proposagarri berre hizkuntzan ikuspuntutik ere beraiei begira. Bestelako galderarik? Aurrera. Aipatu du personen joera dela hiriburuetara jotzea. Bai, egunon. Ez Andresi luzatu nahi diot galdera. Aipatu duelako personen joera dela hiriburuetara jotzea eta hiriburuetan dagoela esan dezagun ez dakit etorkizuna da, baina bai behintzat aukera ezberdin horiek. Lurralde ikuspegi batetik ze puntuko arte dauka garrantzia, guk industria batez ere lurralde barruan dugu. Ze puntuko arte du apustu berri horiek hiriburuetara ekartzea edo enpresetatik gertu izatea. Zein da daukagun autua egin beharrekoa? Ez dut ondo ulertu, mesedez. Errepikatu mesedez, galdera? Personen joera. Bai. Eta aukerak hiriburuetan sortzen baldin badira, gu lurralde bezala, hemen Donosti, Gasteiz, Bilbo, Iruña, Baiona. Nun dugu gure ekosistemak sortu beharra, industrietatik gertu lurraldearen barruan edo hiriburuetara jo behar da? Leku guztietan, leku guztietan. Nik uste ez gaude egun indiak, hau da Euskal Hiria. Nik uste dut hori azkenean, hori kanpotar batetik esatea, Beasain edo Donosti edo Bilbao, ez dute bereizten. Beraientzako, Londresen bizi baldin badia, ez da, problema hori nik ez dut, beste modu batekoa, ez da guri gertatzen zaiguna nun kokatzea gauzak. Gu kokatuko dugu daukagun lekuetan, eta ez, nik uste hori ondo egin dugu, erkide bezala. Gutxi gora bera, gauza asko jarri ditugu leku guztietan. Beste jartzen baina, estatu mailan, hori niretzat hori estakeri bat da. Gauza bat denak leku batean jartzea, hori desoreka bat sortzen dela. Guk ez daukagu problemarik hori. Nik esan nahi dut hori, jendeari onera etortzea, saldu egin behar dugula hiri handi bat bezala. Hiri handi bat bezala. Beraz, ara gero, mugit jortasuna eta hori hobetu egin behar dugula gauzak, erraztagok egiteko. Baina guretzat da problema. Problema da jende gaztea atraktiboa daukala Euskal Hiria baino Londres, Viena, San Francisco, Boston edo Madrid. Eta hori errealitate bat da. Eta horrekin kontuan eukin behar dugula gure estrategiak garatzeko momentuan. Bestelako galderarik?
Tira, galderarik ez badago eta amaitzear gauden honetan, apur bat solasaldia izteko bai galdetu nahiko nizuekela hirurei, apur bat erantzuna titular moduan edo labur, nola, titularra ez bada labur, oso luzez. Nola ikusten duzuen zuek 10 urte barru Euskadi? Galdera hori da, Euskadi, Gipuzkoa, nola ikusten duzue? Nola ikusi nahi duzue? Bi galdera desberdin dira, baina tira. Nork hasi nahi du? Politikoa. Bueno, nik ondo diozun bezala, ez dakit hola ikusi nahiko nuke behintzat, nik uste eta realidade hori izango dela, askoz anitzagoa izango da, gaur baino, baina nik industriala izango dela aurrikusten dut, gaur dan bezalaxe, beste industri batekin, agian digitalizatuagoa, automatizatuagoa, beste sektore batzukin, baino, bueno, nik usten dut baita ere, herri honek jakin izan dula reinventatzen, auki ditula baita ere, bueno, rekonbersio eta aldaketa desberdinak industriari dagokionez ere, nik uste eta aurre egingo diola, eta aldi berean ikusten dut baita ere, identitate hori mantenduko dula, bai, lortuko ditula, gaur egunean lehiakortasuna eta ongizate izate hori, uztartzen ditun hori, era berian edota areta hobego mantendu alizatea. Bueno, bai, nik ez dakit nola, baina atzera begiratzen badin badugu, eta jartzen badin badugu 40 urte lehenago, gobernu Eusko Jaurlaritza berri hasi zenen, diktadura ondoren, eta hemen dago Pedro, esplikatzeko ni baino beto nola geunden momentu hontan, eta ze erabaki batzuk hartu ziren garai hartan, industria, zientzia, teknologia, holako da, eta hori ezaugarri horiek mantendu egin dugu 40 urtetan, naiz eta gaur, eta hori egin behar dela, eriketa hori egin behar dela, zein da gure auleziak eta gure problemak, orain dela 40 urtekin konparatuta, dago gezerrik. Orduan, optimista izan behar dela, baikorra izan behar dela, eta bai, nik uste lehen esan dugu, hau ezin da industriatikan, edo enpresa hundietikan, edo unibertsitateik bakarrik, elkarlanean. Elkarlanean nik uste kapaz izango garela, hobeto, eta bai, seguraski, eta hori, kanciller Scholek, esan du, Alemania da emigranten herria. Hori, Alemanian esatea ez da txorakeri bat. Eta guk hori, barneratu egin behar dugula, emigranten herri bat izan gara. Izan garea emigrante eta orain inmigranteak bertu. Eta hori aldaketak eukiko digula, eta bai, euskera, eta gure kultura, eta gure... Baina hori barneratu egin behar dugula, eta proaktibo izan behar gala, porque bestela, etorriko dira, kontrolik gabe. Eta hori da problema. Jende batzuk, etortzen direla, kontrolik gabe. Bueno, eta bai, eta ulertzen dut, eta eskubide daukate, eta bale, pero saiatu egin behar dugula hori, pixka bat, hori kudeatu. Ander. Zaiterre zaiten ezer berririk esatea, 10 urteko proiektzioan nahi gustatuko litzaidake, hori, aipatu da moduan elkarlanean ez dago beste modurik, ongizatea eta beraztasuna eta lehiakortasuna, eren bila lanean aidan herri bat bezala konfiguratzea, ez? Eta lan hortan aritzea. Eta esan dugun guztiaz gain optimismoarekin, zen ikusten ez da alternatibarik optimismoarekiko. Ez da modu txarra solasaldia bukatzeko optimismo edo baikortasun horrekin. Jakin badakigulako bide luzea daukagula aurretik, malkartxu ere izango dela, baina tira, errepikatu dena, 3 kasuetan elkarlana da, eta uste dute ezinbestean, erronka honi arrakastaz aurre egiten badiogu elkarlan estuarekin izango dela, eta uste dut, eta adibide kola erakusten dute,
Euskadin elkarlan horrek baduela oksigenoa eta badituela pilak aurrera egiteko oraindik ere. Tira, eskerrik asko, hiruroi, uste dut interesgarria izan dela benetan gaurko solasaldia. Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi ere, gogoratu etekin ekimen honen hurrengo solasaldia ekainean izango dugula, 3 dira guztira, bigarrena ekainean izango da, ekainaren 18an, gaia oraindik finkatu gabe, baina zalantzarik ez dut intereseko gaia izango dela ere, eta beraz espero dut bazuetako askoan aurkituko zaituztegula. Eskerrik asko, esandakoa, orain nahi duena kafetxo bat hartzeko aukera ere izango du, goian, eta nahi izan ez gero, solasaldi honekin jarraitzeko aukera ere. Besterik ez, egun ona izan, eskerrik asko. Euskal Hiria. Normala da,